iritsi zen hasiera-hasieratik oso produktu duina izatera, eta euskarazko kazetaritzan dudarik gabe markatu zuena gauzak egiteko modu bat eta gauzak ikusteko modu bat. Jende pila batek, baino pila batek egindako lanaren emaitza, kohesiorako edo ze sare eskaintzen zuen, ez? Jaio berriaren bilakaera bat izan zuen, pixkanaka atzitzen joan zen, orrialde gehiago, jende gehiago, sail gehiago, gehigarri gehiago, bueno. Eta izan zen, oso tresna baliagarria, informatzeko. Egia da, geruzkeraren bilakaran eta garapenean ere lan handia itzula, eragin handia izan duela eta izan zuela, baino berezek izan, informatzeko tresna bat Euskal Herrian, Euskal Herriak kanpo gertatzen zena. Juan del Olmo auzitegi nazionaleko epaileak agindu du operazioa. Goizaldean hasi da, aldi berean hegoaldeko lau lurraldeetan, eta 301 guardia zibilek hartu dute parte. Egunkariko hainbat arduradunen etxe bizitzetara eta egunkariaren egoitzetara joan dira guardia zibilak miatzera. Orduak eman dituzte Andoain, Bilbo, Gasteiz eta Iruñeko egoitzetan. Miaketetan, langileak edo atxilotuak lekuko gisa hartuta, hainbat material atzeman dute. Ordenagailuak, disketeak eta agiriak. Egunkariaren egoitzez gain, Jakin aldizkariaren bulegoak ere arakatu dituzte Donostiako Tolosa etorbidean. Juan Mari Torrealdai atxilotuetako bat da aldizkari horren arduradun nagusia. Ordenagailu pertsonala atzeman diote. Ikastolen federazioan ere miaketa egin dute guardia zibilek, beste atxilotuetako batek, Xavier Oleagak, bertan baitauka bulegoa. Operazioan Guardia Zibilak Martxelo Otamendi Euskaldunon egunkariaren zuzendaria atxilotu du. Irudietan Andoaingo egoitza nagusitik atera duten unea. Egun horretan joan martzen Madridera, hartu gaztun egazkin baien, Onjarbin. Orduan atea zenean kotxetik, ba lurrera bota zuten, eta eskuburdina jarri zizkioten, sartu zuten ba hori furgoneta edo batean edo, eta bidai guztia egintzun, beha kontatzen zigun, egintzula eskuburdinekin lotua eta lurrean, bueno, botata. Ez egiten guk ez genukela loturarik etarekin, eta ez zela ez guk eta finantziatu, eta etak guk finantziatu. Eta ibat zekiten gure lerro editorialak ez zula eta markatzen, eta nik ez daukala inonko komunikaziorik etarekin, da nahi etak ez zideela agindurik ematen ez neri, eta ez ni redakziokoan izalako, baina enpresaren arduraduna zirenei, ez Juan Mari Torrealdari, ez Iñaki Urieri eta besteari. Hori bazekiten, gu izan ginen, erabili zuten aitzaki bat, helburu horiek, lehen aipatu dituen helburu horiek betetzeko. Gu izan ginen aintzako, tresna util bat, besteik ez. Botere adierazpen bat, ez, izan zen ura. Esan dut, beraiek egin zuten hori, adierazteko, egiteko aukera zutela. Osea, ez, boterea daukagu, guk, eta egiten dugu nahi duguna. Eta proiektu bat zen, egunkari bat, euskarazko egunkari bakarra, zer dago horren atzean? Hizkuntza bat maitatzea, herri bat maitatzea, gauzak kontatzeko modu bat. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Ordurako hiztegi politikoan ja instalatuta zeuden autoterminazioa eta herri honen eskubideak eta ibarretxe plan abiatuta zegoen. Eta uste bide batez ere manea izan ziotela susto bat eta abiso bat. Jendari izan ez kontuz, politikan ziten zuen, gu edo zer gauzaiteko presto gaude. Eta nola ez duzuen sinisten, ingo dugu inork espero zuena. Herri ekimenez lortutako proiektu zoragarri bazan, eta hiltziguten. Horatzen dut, Imago Mila aterazenean, aterazela dardarka. Osto bat ematen zun. Osea, haize bortitz, ufada bortitz batek horrela fa kolpatu izan balu bezala, eta horrelako dardar arritmiko bat. Esaten zute 500 bidei bat dela, eta aurreko una gorra dela, baina bigarna gorra izango dela, eta hirugarna gorra dela, eta gero konprobatzen duzuela dela. Eta gero saiatzen dira, 500 horietan, zuk sinistu dezaezun
zu trapu zarba zarela haien esku. Eta zurekin nahi duten guztien dezaketela, eta gainera zuk onartu behar duzula hori. Eta kolaboratu behar duzula hortan, ez? Sumisio bat erakutsi behar duzula haiekiko. Eta lehenengo hausa erantzuna, Peio hil dute. Peio hil da. Eta guk esan genion, ez, ospitalean dago. Eta orduan, hasi zen negarrez, erori zen. Ez, beha pentsatzen zuen, Peio hilda zegoela. Ez? Gero kontatu zigun, ba nola zegon, ziagantzeko batean, iluna, eta nola berak entzuten zitun beste oihuak. Ez? Eta oihuak binen hori oso bortitzak, ez? Minanak, eta bueno, gauza pilo bat esaten zituztela, eta batean ez zun peio entzuten. Kande askoren ondore izan zen, egunkari bat egiten ari diren hauek, torturatzen balin baituzte, zer osatute ingo ustezetako kide den batekin, pentsatuta badakila nun dagoen zulo bat, edo nun dagoen baitu bat, edo nun dagoen armak, edo norkein zuen, ez dakit zer atentatu. Ha sido muy duro, hay una impunidad absoluta en las dependencias de la Guardia Civil, hacen lo que les da absolutamente la gana y nos tratan como a ratas. A Juan Mari Torralde, que es una figura en la cultura vasca, nada sospechoso de connivencia con ETA, lo han molido a palos. A mí me han practicado dos veces el plástico en la cabeza y sé que algún otro compañero también de detención que también le han aplicado. Ha habido otros a los que he visto hoy aquí en la prisión o en la Audiencia Nacional, pero no he podido hablar con ellos. Pero la conclusión que tengo es que al menos algunos lo hemos pasado muy mal y nos ha retrotraído a épocas que hemos leído en algunos libros de dictaduras sudamericanas. Por supuesto, no somos los primeros torturadores de Euskal Herria, no vamos a hacernos ahora nosotros esa víctima. No vamos a descubrir la tortura de Euskal Herria porque la hayan aplicado con nosotros, pero da la impresión de que hasta que nos le toca a uno, como nos ha tocado a mí el caso de dos veces, dos sesiones de bolsa. Paso de en cámara que te asaron, edo, balea tu barata ukera un y contatzeko. Nik ez diot ere buruari barkatuko dugu. Kontatzea ez erresa, nik ulertzen dute, jendeak izatea ez kontatzeko joera bat oso humanoa eta oso lorgarria den, ozen nik inger hartu nun, eta zen nuen hau kontatu horrokatu. Hainbestetan, beste pertsona batzui entzundakoa, ze tortura etzan horrazi, inolaz ere, baina sekula santan imaginatuko etzen duen baten ahotik entzutezen nuen. Gogorra izan zen, gero horri buruz idaztea, berriro inbertzan, baina, karo, zu pertsona eta kasetaria hor gurutzatzen dian momentu hortan, baina, bai, gero iruditzen zait, jende askorentzat izan zala gauza bat, ez bakarrik egunkariko langileentzat inolaz, bai, hor krak bat gertatu zela, uste. Askotan pentsatzen dut, itxiera agindu zuenak askoz garbiago zuela, zertzan egunkaria geuk baino, zer suposatzen zuen eta zer emate zuen. Bizitzaren esparru guztietan gertatzen zaigu, oharzen zarela gauzen balioa galtzen duzuen. Ezin dugu neurtu zer galdu zen hor, ezin da neurtu. Gero ikusi besteik ez dago, ez Imago Mila ere nola juntzan, Luis Goiare juntzan. Nola gestionatzen duzu guzti hori, ez da? Ba, bera adibidez, hori, etzioten tanpasak ematen, ez? Ba, gero hori izan duzen bera azkeneko hilerokoa. Bera azkeneko hilerokoa izan zen ura. Osea... Nik uste eta horrek faktura, bai, neke asko eta, ba, adibidez, Torraldek bere garaian ere esan izan du, ez da? Tortura horiek somatizatzen diela gauza batzuk ez da. Bai, orduan, karo, hori entzuten duzunean eta erlazionatzen dituzunean gauzak, ba, esaten duzu, ostra, ba, hau, za kasualitatea. Kauza efekto zuzena, igual ez da erabatekoa, baina nik usten detolako gauzek noski. Jaiotzen dianen batzuk izate dute ez, hainbeste arnaz dauzkeula ez, bakoitzak. Bor arnaz asko errezituz dela, pertsona horiek.
Buena etorri ginenean, adibidez, segituan batzar bat egintzen horratarian, eta ia hitz egiten hasi ginen, zer nola antolatuko ginen, urrumugunean ziurtatzeko egunkari bat egotea, euskerazkoa, kioskoetan. Eta antolakuntza hori ja pixka bat ja hasi zan martxan. Guk ez genuen espero unkarista, guk ez genuen B plan bat esan zuen. Unkarista balin badute, A, B eta C plana. B plana da egunero. Egunero, Tolosako kino, Tolosaldeko da. Tolosaldeko kinitzen, nola gukaren orko azio duen, esango dugu, ordezkatuko dugu Euskaldun unkaria, eta horren egunero bihurtuko dugu unkari nazional bat. Guk ez genuen plan hori, hori da gure langileen ausardia. Normala emezela, azpiegitura aldetikan, atzo eguna eman genuen gure azpiegitura berritzen, ahalik eta azpiegitura txukunena prestatzeko, eta azkenean ba, atera genuen. Egunero 50.000 alerekin atera da gaur kalera, egunkariak 15.000 izaten zituen. Edizioa hirukoiztu egin badut ere Euskal Herri osoan bukatu egin dira. Gaur goizean lemiziko lana egin du, lemiziko gauza egin dudana da egunero ostea, ez? Da hemendik aurrera noski egunero zeko dut. Bart Guardia Zibila errotatibara joan zen inprimatzen ari zirena egunkaria etzela ziurtatzera. Errotatibako arduradunari dokumentu bat sinatu arazi zioten, baina arazo guztien gainetik egunero kioskoetara iritsi da gaur. Hartu zuten sekulako riskoa, jakinda zer gertatzen gurek eta nola txilotu entuzen, nola itxi zuten egun berean izuten egunkari bat. Ez tximeletan zitzaiteko, baizik gazalatzeko gertatu zena ez. Aurreko honetan ia monografiko izatzen berguna. Eta zuten, hartu zuten sekulako riskoa, zaien kontrara itzuli ziteken eroakia, eta berriro ura ere itxi eta txilotu eta sekulako ausardia eduki zuten, da ustet hori pasta hori Euskaldunen Unkariko langileek zeukaten. Eta pasta hori dagoen jendearekin oso urrutira iritsiko da. Beti da hobetzeko aukera. Beti da asko hobetzeko aukera. Baina ez duelako produktu duin bat egiten egiala. Eta garrantzitsua dela herri honen gorpuztean egituraketan komunikabide nazional sendoak edukitzea.